Azokatik zuzenean eskaintzen hasi garen saio honetara. Gaurko saio honetan euskal musikariak izango ditugu, euren lan berrienak aurkezten eta euren bideoklipak ere ikusiko ditugu. Astea izango da honena, goazen! Bueno, Beira taldekoekin hasiko gara, izan ere hementxe dauzkagu, Beira taldeko bi lagun, kaixo bioi, arratsaldeon. Arratsaldeon. Arratsaldeon, bai. Bueno, 3. disko argitaratu duzue, Brailean izenekoa, eta uste dut aurreko diskoan Margotu berria izeneko horretan egin zenuten apustua berretsi duzuela apur bat erritmo dantzagarriekin eta indartsuekin egindako apustu hori, ala? Bai, hori da. Azkenean idea zan pixkat Margotu berriatik aurrera abiatu, eta soinu gogorragoekin sartu, lan egin, eta azkenean Beirakain berezgarri duen bertso hori musikatzeko erarekin aurrera jarraitzea da helburua. Hori da, beste behin, bertso eta musika primeran uztartu duzue. Bai, saiatzen gea beste musika talde askok akaso tabutzat edo gai ez interesantetzat hartuko lituzketen gaiak heldu, eta besteak baino igual letra gehiagoz defenditu eta jorratzen. Eta, hortan bertsoak laguntzen digu pixka bat. Gaur eguerdian, ahotsenean izan zarete, zuzeneko kontzertu eskaintzen, zer moduz, ze sentsazioekin bukatu duzue? Ondo, egia esan politia da, hainbeste denboran grabazio estudioan eta ensaio gelan mamitutako gauzak ikustea nola loratzen dien eta nola publikoangan irriparre bat sortzen duten, eta azkenean zentzua hartzen duen, egin dezun lan guzti horrek hartzen du zentzua publikoangana iristen den momentuan. 11 kantuz osatutako diskoa, hemen ahotsenean esan dugu, izan zaretela kontzertu eskaintzen, baina Oiartzunen, Gasteizen, beste herri batzutan bere eskaini dituzue, zelako harrera dabil izaten zeuen lan berri hau? Egia esan oso ona. Etxean hasteak ere badauka bere bentaja, azkenean babestutza sentitu gara, baina Gasteizen izan ginen primeran, Durangon beste hainbeste, Elizondon izango gara igande honetan abenduak 10ean, egia esan, jendeak kantak eta abestu. Nik uste dut gu baino azkarrago ikasi dituztela batzuk abestiak. Geuk ere entzun nahi zaituztegu eta ondo iruditzen baldin bazaizu, zeuren azkeneko bideoklipa ikusiko dugu, Brailean diskoko zen abestia. Herrizarrura bizirauteko zitekenik bortitzen zen, mapa munditan kolore gabe baztertuta gelditzen zen, goizero sortu, gauero lertu, ta goizero berritzen zen. Herrizarrura mapa mundiko tolestura sentitzen zen. Zarrartan askatasuna borrokatzat ulertzen zen, eta bakea porrota baitzen, berehala baztertzen zen, gudu zelaitan bomba bat eta gero beste bat lertzen zen. Baina tarteka, lokatzartean, arrosa bat agertzen zen. Herrizarrura kristal gainean
soinua eta ondoren nazio bat isiltzen zen. Gero damuak eta mamuak bere baitara biltzen zen. Herri zarra hartan hiltzen zuena, hiltzen zuena, hiltzen zen. Izango zenaz liluratuta, bihurtu zenaz ikaratzen zen. Bere itxasoa usten zen eta bere basoa soiltzen zen. Ondoren begiazpia loitzen zen. Gizara joa bere negarrek eraginik erdo hiltzen zen. Herri zarrura galdu zituen pertsonekin oroitzen zen. Rafa Ruedarekin jarraitzen dugu, kaixo Rafa. Aupa, taldeon. Bueno, Durangoko azokara disko berri batekin etorri zara, Hiri Kristalezkoa izeneko diskoa, eta uste du zuretzat berezia izan dela gainera, ezta? Bueno, bai, 6 urteren ostean lan berriakin ator, eta, bueno, gustora hori, 6 urte hauetan egindako lan hori erakustera, eta pozik, hori, ja, bentsat, musika aldetik eta kalean dago, jendearen eskuetan, eta oain kontzertuak eta erakutsi hainbat eta leku gehienetan, ez? Gaur eguerdian izan duzu aukera, hementxen Durangon ahotsenean izan zarelako, zer moduz joan zaizu zuzeneko hori? Erto, hori, ordu batean izan dugu, diskoen aurkezpena ahotsenean, eta ondo, egin dugu gure ordu erditxoa, erakutsi dugu lagin bat, zuzenekoa, eta gustora, halakoetan beti gogoarekin gelditzen zara, ja berotu orduko bukatzen dalako zure artea, baina pozik eta, bueno, orain ere, hemen jendez gainezka dauen azoka hontan, hori, laizter, estanera berriz, diskoak sinatzea eta martxa hontan gabiltza, bai. Durangoko azeka honek bai izaten du feedback hori jasotzeko aukera, entzuleak zuzenean, artistekin, musikariekin egoteko aukera, zer esan dizute gaurkoan hemen izan zarenean zeure estanean sinatzen, zer jaso duzu zeure jarraitzaileen gandik? Bueno, egia esan hitz politak, etorri dianak, normalean zure diskoa erosten duen edonork beti hitz politak esate izkizu, eta egia esan eskertzen da kontaktu hori, zuzenien zure zalearekin, aurrez aurre egoteko aukera hori, apreziatzeko modukoa, eta saiatuko gara behintzat egun hauetan, hortan ekiten eta datorrenari hori ondo hartzen eta eskertzen ere, ez? Azkenian, hau ere gure atletik ere bada
zalegoari eskertzeko modu bat, hor orduak eta pasatzia eta diskoak sinatzea nahi duenarentzat, eta gure aldetik ere zaleari eskerrak emoteko modu bat ere bada azoka hau, ez? Zeure Little Cowboy izeneko kantua entzungo dugu jarraian, nolako kantua? Zela deskribatuko zenuke kantua, Rafa? Bueno, kantua da Unai Turriagak idatzitako testu bat, diskoa berez hirian dago kokatuta, kantu guztiek daukate personen izenak, eta Little Cowboy da hiri horren beste biztanle bat, eta nolabait kontatzen duena da hiri kanpokaldetik erdigunera edo bidai hori nolakoa dan, osea, gu bai hola ni izan ninteken halako protagonista bat, nire mungiatik Bilbo, nire hiri handi hori nola ikusten duen eta nola sorritzen induen hiriaren argiak eta halakoak, eta bidai hori kontatzen du kantuak era laburrean. Ondo iruditzen baldin bazaizu, entzun eta ikusi egingo dugu. Oso ondo. Hementxen Rafa Ruedaren Little Cowboy izeneko kantua. Zaintzen etxorratzen gainean titanioz kotxakurrak desla izanka urrunean gauaren
Xabi San Sebastianekin jarraitzen dugu, musikaixo, arratsaldeon. Gaixo, arratsaldeon, zer moduz? Oso ondo, laugarren disko argitaratu duzu, Zuhaitzak ez du beldurrik izenekoa. Uste dut gainera zure aurreko diskoa, genero diskoa zela, rock and rolla zenuela hor ardatz, eta oraingo honetan mendialdetik apur bat ez zeu hirikoa zara, baina mendialdetik apurtxo bat hori ardatz hartu duzula zeure disko berrirako, ez da? Bai, hala da, denbora asko pasade mendian azkenek urtetan, eta han ikusitako gauzekin eta gauez somatutako misterioekin diskoa osatu dut. Igandean egongo zara ahotsenean, ordubiak 20 gutxiagoan, eguardian zeure zuzeneko hori eskaintzen, hala ere aurretik izan dituzu bestein bat kontzertu, Baionan, Tolosan, Hernanin, Bilbon, Gasteizen izan zara, zer moduzko harrera izan du zeure lan berriak? Oso ondo, oso gustora. Formato desberdinetan gabiltza, taldearekin, beste batzuk akustikoagoak, eta oso gustora. Gainera kontzertuetan improvisazio asko dago, eta lekua dagoen giroa nolabait hartu, eta hortik abiatzen geha, oso ondo. Eta ez dakit, Durangon emango duzun kontzertu horretarako zerbait berezia sentitzen duzun, Durangoko azoka barruan, ahotsenean, bazkenean musikariok dauzkazuen tartetxo hori behintzat eskaini zeuek aurrera eramandako lan hoiei. Bai, poza da. Bestaldetik erantzunkizuna baita ere, eszenatoki hortatik 4 egunetan Euskal Herriko talde asko pasatzen dira, batzuk oso onak, eta anegotea poza da, eta bestaldetik erantzunkizuna baita ere. Eta horrez gain, estanean ere bai, sinatzen izango zara, gaur bertan ez da, 7etan arratsaldeko 7etan bertara joango zara, eta hor sinatzen, zer zatitzen duzu, apur bat, zer esaten dizute jarraitzaileek? Zelakoa da, hemen Durangon esaten duzun hartu eman hori jarraitzaileekin? Poza handia da norbaitek diskoa eroste izunean, eta zuzenean ikusten dezulako, dendetan eta ez zuzenean ikusten, eta hemen bai, zuzeneko gauza da, eta oso polita da. Musika zuzenean, estandean dago nere diskoa, Arte Kale 53 zenbakian, eta 7etatik aurrea horre hongo naiz sinatzen. Hortxen, joan zaitezte, hortxen Xabi San Sebastian bertan izango delako, Zuhaitza kantu entzungo dugu jarraian, zer dakar kantu honek izan ere diozu, Zuhaitza zuretzako zerbait berezia badela, sustraiak dituela, enborra, loratu egiten dela. Bai, oso irudi polita eta emblematikoa iruditzen zait, eta misteriotxua baita ere, Zuhaitza simetriko da alde batetik, dauka bere erdia lur azpian, beste erdia aireari begira, zeruari begira, netzat oso gauza berezia da, eta asko ikasi dut hortikan. Ondo iruditzen baldin bazaizu, hori entzungo dugu, bai? Oso ondo, bai noski. Zorte hon, hemen Durangoko azokan, asko. eta zeure lan berri horrekin, eta segidan hemen duzue, Xabi San Sebastianen Zuhaitza kantuaren bideoklipa. Zula ezazue adarrok zapaia, zerua urratuz gora, gora, gora trabarik gabe, gora trabarik gabe. Ezazue adarrok zapaia, zerua urratuz gora, gora, gora trabarik gabe, gora trabarik gabe. Altxapurua, luz alepoa,
Beñat Igerabide daukagu orain gure platoan, kaixo Beñat. Kaixo. Bueno, Orbainak diskoa argitaratu eta 3 urtetara argitaratu duzu, geldialdi bakoitzean izeneko zeure disko berria. Aurrekoa bezala, adunan zeure jaioterrian grabatu duzu, zeure estudioan, izan ere bertan daukazuzuk montatuta, horrek eman dizu pixka bat askatasuna, benetan zeu nahi zenuen hori aurrera ateratzeko? Bai, hala da, ez, ematen dizu denbora behintzat lasai egiteko gauzak, eta bai, zu gustua zauden momentu hortan iritsi arte, lantzea, eta horregatik ere, batzutan gero luzatzen da gauzaz, 3 urte pasadia, bigarren disko atera arte, baina bai, askatasun horrekin egin dugu lana eta gauza ederra da. Askatasun eta mimoz bentsatzen dut ere, ez da? Bai, mimo ondila, behar da hori. 13 kantu jaso dituzu lan berrian, zelakoak dira kantu horiek? Zela definituko zenituzke? Denak pop rockaren inguruan mugitzen dira, baina bai beste estilo batzukin ere, funk, folk kanta, akustikoan ere badago kanta bat, eta orokorrean mezua aurrekoa baino positiboa dela esango nuke, indar gehiago dauka, eta hori notatzen da bai hitzetan eta musikan, eta baita taldearen kutxo gehiago dago, zeia hau taldean landu dugu, gure teklista kantu guztitan egonda lantzen ere bai, aurreko diskoan ez, eta nik uste gauza horiek notatzen dira. Gaur ahotsenean izan zarete, zuzenekoa eskaintzen, arratsaldeko 5etan, zer moduz? Oso gustora, bai, izaten da motza, puntu honenean gozatzen zauden momentu hortan, jun behar dezu, baina esperientzia oso polita da, hemen Bizkaian ere ez dugu asko jotzen, eta, behintzat, hemengo jendeak ikusteko aukera bat, eta, azkenean hemen leku guztietik dago jendea, baina, bai, eta jende asko zegoen, kriston girua, egu kanta bat ere hor jendeak kantatzea animatzeko, eta dena kantatu dute, oso ondo eta oso altu, eta horrek asko potzen zaitu, eta asko laguntzen du kontzertuan giroan. Guk ere entzun nahi zaitugu, Beñat, eta horretarako prest daukagu Numinus bideoklipa, kantu horri buruz zerbait esatea gustatuko litzaizuke? Nik uste dela diskoko kantu dantzagarriena, gure lehenengo singela, eta baita ere lehenengo diskotik desberdinena dena, lehenengo diskoko estilotik. Ritmo asko dauka, eta nik uste oso kantu alaia eta indar asko dauduna dela. Entzun egingo dugu, eta bideoklipa ikusi, mila esker Beñat. Mila esker zuei, plazer bat. Eta hementxe dugu, Beñat Igerabideren Numinus izeneko kantua. Sakona, oiu batean ari zaiteika, arriskuaren mugagabetasunak liluraturik nauka. Ez da eromena gidatzen nauen zena. Ez da kemena mugan jartzen nauena. Unibertsuaren haunditasuna gertu sentitzeko almena. Ez da eromena gidatzen nauen zena. Ez da kemena mugan jartzen nauena. Ez da eromena gidatzen nauen zena.
Eta Ara izeneko talde ezagutzen jarraituko dugu, kaixo Jonkirri Parragirre. Kaixo Amaia, zer moduz? Oso ondo, bueno, esan behar dugu hainbat taldetan ibili ostean, Ondarruko 3 musikari elkartu zaretela, Ara izeneko taldea sortu, eta bueno, dagoeneko lehenengo diskoa kalean duzue. Nolatan sartu zenuten taldea? Ba, bueno, batu ginen 3 lagun, aurretik ere beste musika proiektuetan ibilita ginenak, adibidez, Gorka eta Biok aurretik bagenuen proiektu bat Keike deitzen zena, eta, bueno, arrezkero eduki ditugu bakoitzak bere proiektuak, eta, bueno, ni neu, 5 bat urte edo diskarik atera gabe egon ondoren, aurten Durangora gatoz diskarekin, eta oso pozik gaude. Zelako kantuak jaso dituzue, zeuen estreinako disko honetan? Ba, bueno, esan daiteke estilo bat markatu edo aipatu behar baldin badugu roka dela, roka baina nahiko irekia. Ze badaude hor abesti oso ezberdinak, daude abestiak pop ikutsuak dutenak, beste batzuk metala, badago punk roka ere. Orduan roka da, baina leku ezberdinetara juten den roka. Bai. Udan dagoeneko indikuzue, zuzeneko batzuk, ze moduzko harrera izan duzue? Ba ondo, oso harrera ona euki genuen, gero abuztuan geldialdi bat egin berri izan genuen ze Epik besoan lesio bat euki zuen, baina berriro hasi gara martxan eta oso pozik. Ahotsenean, hemen ostiralean ikusteko aukera izango dugu, goizeko 11etan zuzenekoa eskainiko duzuelako, ezta? Prest, urdurtasunik bai, Prest gaude, lasai? bai, prest gaude. Kontzertu laburra izango da, motxe izango da, baina intensoa egiteko asmoa daukagu. Bueno, zorte hon, kontzertu horretan, da hemendik aurrerako ibilbidean ere bai. Eskerrik asko zuei gonbidapenagatik. Eta jarraian entzungo dugu, Ara taldeak adikzioak, minak eta desirak disko horretatik Agian izeneko kantuarekin egin duen bideoklipa.
Maider Zabalegirekin gaude, kaixo Maider. Kaixo, arratsaldeon. Arratsaldeon, bueno, bakarkako zeure lehenengo disko argitaratu duzu, Zuei izenekoa, eta Bai. hori hemen ahotsenean aurkeztu duzu. Oraintxe zatoz, zuzeneko hori eskaintzetik, ze moduz joan da? Oso ondo, oso esperientzi polita. Azkenean da hori, hemen jendiaia dator, oso prestu, hoi mamitzea, jasotzea, orduan, oso publiko errexea da, gozamen bada hemen jotzia. Lehenengo aldia da, gaina. Lehenengo aldiz bai, Bai, Aha. bai. Mira, esan behar dugu, Alaitz eta Maiderrekin urte askoan ibili ostean, geldialditxo bat ere egin zenuela musikaren munduan, eta 10 urteren ostean, ez dakit musikaren mundua aldatuta ikusten duzun, hasiera hartatik edo zeure hasiera hartatik, gaur egunera aldatuta ikusten duzun musika mundu hemen Euskal Herrian, ez? Bai, dudari gabe, nik uste aldaketa handia egon dela, ez? Zentzu askotan esango nuke, bat oso nabarmena, nabaritu dudana askoz, emakumezko gehiago gaudela tauletan, eta ez tauletan soilekan, bai kamaran atzetan, teknikari bezala, eta goazela hor indar hartzen eta gero ez da presentzi gehiago edukitzen, ez? Horretaz gain ere, izugarrizko kalidadia dagoela, musikari pila bagaude, nivel oso handia dago, baina bai ikusten dut kontzertu aldetik eta, historia zaila dagoela. Zuei izena ipini diozu disko berriari, zeini eskaini diozu? Egia da, hasi nintzenean pentsatzen ez, hasi nintzela jo, horren beste jenderi diot eskertzekoa, eta ez nekin eta azkenean esan jo, zuei jarri eta zueien azkenean, dena sartzen da, ez? Esnatzena zenetik usaitzen dudan lehenengo loreoi, eta baita, kontzertuta etortzen da, danoi. Jarraian entzungo dugu, hitz debekatuak izeneko zeure kantua, oso mezu positiboarekin zatozela esan dezakegu, ez da? Bakarra zarela, ez? Pixkate, ez alantzan jarri inoiz, lortuko duzula sinistu. Bai, azkenean nik konturatu naiz, nire prozesua izan da ere, ez? Baina horren beste urterik geldi egon ondoren konturatu naiz benetan zerbait nahi badezu, sinisten badezu, pertsona bakoitza gehala bakarrak eta ezin dugula inorrekin konparatu eta nahi dugun hortan sinisten badugu, azkenean ametsak denok ditugu, ametsoiekin aurrea tira behar dela. Mila esker, Maider. Mila esker zuei. Eta segidan entzungo dugu, Maider Zabalagerekin hitz debekatuak kantua. Esateko beldurrez
Bai, hori da, nik... Eta hementxe jarraitzen dugu, oraingo honetan Iñaki Palacios, dantzariekin batera etorri zaigu platora, kaixo Iruroi. Bueno, egunon, arratsalde on ja bai. Bueno, ze moduz, esan behar dugu musikari eta txistularia zarela, eta Iñaki pixka bat txistuari garrantzi eman nahi diozula, eta txistuarekin egindako kantuak zabaltzen ari zarela, ez da? Bai, badakigu guztiok txistua nola entzuten den, no? Ze soinu daukan txistuak, baina aurten eta orain azaltzen ari garen diskoan, txistua topatuko dugu, baina beste formato batean. Txistuarekin batera gitarra elektrikoak egongo dira, samplerrak egongo dira, bateria, basu elektrikoak, eta orain arte ikusi ez den formakuntza batean topatuko dugu txistua. Esan behar dugu, Ardoari kantua egin zeniola, Ardoaren jai baten, Arabar Errioxan urtero egiten den jai horretako kantua dela zeuk egindakoa, orain Idiazabal Gaztari ere kantu egin diozu, zelatan? Bueno, Ardoaren dantza duela 4 urte egin genuen ja Josu Sánchez dantzariak eta biok, nik musika egin nuen, eta pixkat Ardoari omenez egiten edo Arabar Errioxako jendeari omenez egiten, eta handik onera arrakasta izan du abestia, Ardoaren dantza, Arabar Errioxan asko entzuten da, eta esan genuen, aurten aterako dugu CD bat, hori, txistua garantzia daukana, eta Arabar Errioxan kokatuta, baina, gure ideia da Euskal Herri mailara zabaltzea, txistua, Arabar Errioxa eta gure kultura. Eta okorrez balde manago, hemen ondokoak, Muliska dantza taldekoak zarete zuek? Kaixo, arratsaldeon. Bueno, zuek, Iñaki Palaciosek egindako musika horri, koreografia ipintzen diozue, zer moduz, zer da zuek egiten duzuena? Esperientzia oso polita izan da, azken batean Ardoaren sorraren inguruko ikuskizun bat egin dugu, eta berak egindako kantu guztiei, nolako sarma bat eman diogu dantzekin. Eta esperientzia zuendako zer moduzkoa izan da? Izuragarria. Berria, oso berria, ez dugu inoiz olakorik egin, eta dantzak musika zerotik hasi da, dantzak ere berriak dira guztiz, eta, Josuk asmatu ditu, eta esperientzia oso berria eta oso polita. 10 kantu ditu disko berriak, ez da? Bai. Zer aurkituko dugu bertan? Abesti freskoak, abesti divertigarriak, melodiak dituzten abestiak topatuko ditugu, jendeari asko gustatzen ari zaio txistua, beti esaten didate, erizkenik txistua ez nekien horrelako soinua atera lukenik, horrelako sonoritatea. Orduan, oso pozik gaude maitzarekin eta jendearen harrerarekin ere. Ikusten da, bizi duzula hortxean, ez da? Eta zuek ere bai? Bai. Ondo iruditzen bazaizue, gaurko saioa zuen bideoklip batekin agurtuko dugu, ados? Ondo, bai. Zuei, eskerrik asko esango dizuegu, bihar ere hementxe izango gara, Durangoko Azoka Telebistatik zuzenean saio hau eskaintzen, eta agurtuko gara Iñaki Palaciosen Idiazabal kantuarekin. Ondo izan!